Kaixo lagunak, ongi etorriak Euskal Herria Bilduren albistegi honetara. Gaur urria bida eta geroz eta gertuago gaude kanpainaren hasieratik. Ikus dezagun zer eman duen egunak. Atzo, Laura Mintegi prentxaurreko eman zuen hautagai gazteenekin. Bertan, gazteen programa aurkeztu zuten, gazteek egindakoak gazteentzako pentsatua dena. Euskal Herria Bilduko zerrendakide gazteek agerraldia eskaini zuten atzo Bilbon Laura Mintegirekin batera. Bertan, Euskal Herria Bilduko programaren gazteria atalean biltzen diren zenbait proposamen aurkeztu zituzten. Mintegik enpleguaren arazoa azpimarratu zuen. Koalizioa gai honekin oso kezkatuta dagoela adierazi zuen, gazteen arteko langabezi tasa 125%koa delako. Hautagai gazteen izenean harri Zulaikak hitz egin zuen. Gazteek osatutako programa dela nabarmendu zuen Zulaikak. Horretaz gain, instituzioak modu parte hartzaile eta irekian erabiliz gero, gazteen arazoei aurre egiteko tresna egoki izan daitezkeela esan zuen. Instituzioak ere gazteon nahi eta beharren arabera funtzionatzen hasteko erronka daukagu EH Bilduko gazteok. Herritarron gazteon tresna bilakatu behar ditugu, instituzioekin daukagun amildegia apurtuz eta hauek gure eskuetan hartuz. Bestetik, gaur goitzean, Maria Bilbatua, hezkuntzarloko arduraduna eta Xabier Isasi, Gipuzkoako zerrendaburua, prentxaurreko eman dute hezkuntzaren inguruan. Bertan, Euskal Eskola Nazionala sortzea defendatu dute. Gaur goitzean, gobernu taldeko hezkuntzarloaren arduradun Marian Bilbatuak eta Xabier Isasi, Gipuzkoako zerrendaburuak, biak ere unibertsitate irakasleak, Euskal Herria Bilduren hezkuntza programaren marko orokorra aletu dute prentxaurrean. Lehenik Marian Bilbatuak hartu du hitza, hezkuntza sistema propioren defentsaren azalpena egiteko. Hezkuntza sistema propio garatzeari begirako lege, egitasmo, programa eta ekimen zehatzak sustatuko ditu Euskal Herria Bilduk helburu bikoitzarekin. Alde batetik, Euskal Hezkuntzaren bidez hiritar guztion aukera berdintasuna bermatzea eta bestetik Euskal Herriaren garapen kolektiboari begira, ezinbesteakoa ditugun kohesio soziala, transmisio kulturala, kultur garapena eta garapen ekonomikoa ziurtatzea. Jarraian, Xabier Isasik, unibertsitatean eta lanbide heziketan ezarriko diren neurriak azaldu ditu. Beka sistema indartzea eta ikaslei ematen zaizkien laguntza zuzenak, Europako beste herrialden mailaren parean jartzea. Gogoratu, hau eta informazio gehiago ehbildu.neten topatu dezakezutela. Bukatzeko, enpleguaren inguruan ditugun proposamen nagusiak erakusten dituen bideo honekin agurtzen gara. Agur eta bihar arte. Gure helburua aberastasunaren, enpleguaren eta lanaren banaketa da. Lan harreman eta babes sozialeko euskal esparrua sortzeko bidean aurrera pausoak emango ditugu. Lan jardunaldia laburtuko dugu. Lana banatu eta bizitza laborala eta lanetik kanpokoa uztartu ahal izateko. Gaur egun bizi ditugun desberdintasunekin bukatzeko soldatak orekatuko ditugu. Gutxiengo soldata, pobrezia mailatik gora jarriko dugu. 1.365 €. Gutxieneko eta gehieneko soldaten arteko tartea, 1.12 izango da. Erretiroa, 65 urterekin hartzea proposatzen dugu. Eta errelebo kontratua, 60 urterekin. Aldi baterako lan enpresak deusezteko bideak jorratuko ditugu.